Gipuzkoa mailan bira bat egiten ari gera, gure lehenengo bira da. Gipuzkoako herri guztietan ari gera pasatzen, momentu honetan Goierri aldetik, Zegaman eman genion hasiera eta gaur Legorretan bukatu dugu. Eta bihar berriz Legorretatik Alegira izango da, baina era berezi batean datorren astean Alegiatik Tolosara asteartean berriz aurrera egingo du beste herrietan. Nik izgutxitan 3 helburu jarriko nizkioke gure bira honi, ezta? Bira honek alde batetik pertsona nagusien eskubideak aldarrikatu eta defendatu egin nahi ditu. Bigarrena da poliki-poliki 3. adineko jendea ahulduntzen, enpoderatzen joan dadila. Eta azkenik poliki-poliki erakunde bat, Gipuzkoan daukagun erakunde honen berri eman, ezta? Jendeak hori ezagutu dezan. Gure asmoak daude lotuta alde batetik pentsioekin, baina gure asmoa da gero herriz herri eta kasu honetan datorren astelenean Tolosako alkateari gauza kolako eskutiz bat emango diogu, gauza berdina egingo dugu beste herrietan ere, eta eskabide batzuk egin nahi dizkigu. Alde batetik pozik gaudela udaletxeek beren giza politika nahiko jator eta zintzo ari direla betetzen, baina beste eskabide batzuk ere baditugula. Eta gero horrelako eskaera berezi badaukagu, eta da laizter hemendik 8 bat hilabetera hauteskundeak izango ditugu, eta gu nahiko genuke 3. adineko zinegotzi bat edukitzea. Eta zinegotzi hori ahal bada baita ere 3. adinekoa izan dadila. Hortik dihoazte pixka bat gure eskabideak, ez? Eta gero gaur egunean aurrerapen tekniko handia daude eta domotika deitzen zaiona, gure atxonamonak batzuk etxe holandik jasangarritasuna handirik ez dutenak, eta orduan nahi dugu esan barrera horiek moztu egin behar direla. Legorretatik etorriko da Alegiaino. Gero, Alegitikan astelenean iritsiko da Tolosara. Berastegi, Ibarra, oidenak hartuz. Asteartean, Tolosatik aterako da eta joango da Bilabonaino. Pasaz baita ere Anoeta eta Iruratikan. Gero, ondoren, asteazkena izango da Bilabona, Urnieta. Zizurkil, Aduna, Andoain, pasaz. Ostegunean izango da Urnieta, Astigarraga. Hernaniti pasaz, eta ostirala izango da Astigarraga Donostia, Martutenetik eta Loiolati pasaz, eta denak alderdi ederren elkartuko gera 12:00, zergatik baita ere etorriko dira beste zonatik Bidaso aldetik eta Datoztinak, eta denok elkartuko gera alderdi ederrean 12:00.